matxistari aurre egiteko Elorrioko udaletxien 3 lantresna dakauz. Bata, barne mailan, bestia jai giruen eta bestia eskualde mailan. Barne mailan etengabeko formakuntza eskaintzen dugu eta oraintxe laster onartuko dugu jasarpen protokoloa. Eta honen baitan, udaletxeko langile guztiek jaso dabe formakuntza espezifikoa. Gero, jai giruen, edozein eraso egoten bada edo, mugimendu feministarekin elkarlanien lantzen dugu nola erantzun, arreta zuzena eta erantzun publiko bateratu bat egin dezagun. 2015ko ekain hartan, Barinengo festen lehenengo gunean, gertatu zen eraso matxista bat. Neska bat jazartua izan zen, eta bere borondatez herriko mugimendu feministaren gana jo zuen, eta mugimendu feministak egin zuena izan zen entzun, hartatu, lagundu, eta akonpainatu egoera guztionetan, ezta? Gero horrek judizialki beste ondorio batzuk ekarri zituen, eta bar, eta bar. Baina horre sortu zen baita erantzun gogo bat, ezta? Gentozen ere bai Iruñean beste San Fermin batzuetan, Nagore Lafageren kontutik, erelketa horretatik gentozen, eta bizi izan genuen hori guztia oso modu sakonean, serioan, bortitzean, iruditzen zitzaigun bazela gure kontra egindako, nola ez, emakume honen kontra egindako jazarpen bat izan zela, baina baita ere herriaren eta festak egiteko moduaren kontrako jazarpen bat izan zela. Herria mugitu egin zen, berehala kalera atera ginen, batzartu ginen, eta hor, gu gobernuan sartu berretan geundela, udal gobernuan sartuta geundela eta ikusi genuen hor bat zegoela gabezia ikaragarria handi bat, ez? Eta hain zuzen zen, udalak nola erantzuna ematen zion horrelako jazarpen egoera bat, horrelako eraso matxista baten aurrean, nola erantzun ez zuela arautua. Orain arte, ordura arte, UPN-ren gobernuek, bata beste segidakoak izan ziren, egin izan zuena izan zen, ezkutatu, horrelako violentziak, horrelako erasoak ematen zirenean, existituko ez balira bezala egiten zuen, beste alde batera begiratuta. Baina kontu honetan, lortu genuen udal talde guztiak inplikatzea, ez? Eta herrian zegoen haserre hori eta erasotua izan zen emakumearen aldeko aldarria egitea eta berarekin elkartasuna adieraztea eta sortu egin zen. Baina ohartu ginen, esaten nuen bezala, ohartu ginen ez zegoela hori egiteko tresnarik. Herriko mugimendu feministak eraman zuen bertan voz kantante esaten dena, berak mugitu zuen guztia, baina ikaragarrizko lekzioa izan zen baita gobernuan eta udaletxean geudenontzat, hain justu ere, izan zuelako herri mugimenduak, erakunde feministek eta elkartek izan zutelako horri erantzuteko gaitasuna momentu horretan. Horrek hausnarketa bat ekarri zuen gerora, pixka bat kontua baretu zenean, ja horren denuntzia guztia egin genuenean, ohartu ginen, udala kontu honetan beste erantzun bat emateko moduan egon behartzela, ez? Ezin zitekela soilik eta beharrezkoa dena herriko mugimenduarekin elkarlan bat egin, horrek suposatzen zuen guk ere hausnarketa propio bat egin behar genuela. Durangaldean emakumeen kontrako indarkeria kasuetan jarduteko bigarren protokoloa deritzona daukagu. Tresna honetan 4 udalek sinatzen dute. Eta bertan parte hartzen dugu udalek, osakidetzak, ertzaintzak eta mankomunidadiak. Lantresna hau erakundeen arteko koordinazio tresna bada. Helburua da emakumea hartatzean erakunde guztiak inplikatuta egotea eta emakumeei kalitatezko arreta eta babesa eskaintzea. Eskualdeko tresna hau lankidetzarako espazio komun bat izatea nahi dugu, non enfokia eta non erabiltzen dugun hizkuntza bateratua izatea. Espazio honetan bebai, etengabeko koordinazioa egoten da. Koordinazio hau egiten da mahai teknikoan, mahai politikoan, bertan alkatiak parte hartzen dabela, eta tokiko mailan. Tokiko mailan parte hartzen dabe, hemen udaltzainburuak, gizarte langileak, osasun zentroko erizainek,
eta berdintasun teknikariek. Denbora pasatzen joan zen, eta zertaz hartu ginen, hori hausnartzeaz gainera eta beharra ikusteaz gainera, bagenuela ere bai beste hiru gabezia. Bat, ez zuela ezer ez arautua Bareinenek, eta hortaz hori zela importantea, zerbait sortu nahi genuela, udalak erantzun bat eman bertzuela horrelako gertaerak ematen zirenean. Gainera, nahasmena sortzen zela bai eremu politikotik eremu teknikora edo eremu teknikotik politikora salto egite horretan, hau da, nola harremandu behar dugu politikariok teknikoki lanean dabiltzan lan profesional horiekin, langile horiekin, ze ikusten genuen informazioa galtzen zela, ez genekiela nola lagundu, bereiek ere etzeketela guri nola helarazi, definizioak eman beharrean aurkitu ginen, formakuntza bat politikoei eman beharrean aurkitu ginen. Horre, lanketa bastante serio bat ere egin behar izan zen, ezta? Informazioa nola jasotzen zen, udaltzainek jasotzen zuten, eta gero informazioari nola tratatzen zen, ze datuak ematen altziren eta ze datuak ez. Eta, horrek ere beste bide bat zekarrela bere atzetik, ezta? Eta hirugarren lerro bat ere bat zegoen, askotan, gu herrian, udalean, enteratzen ginela horrelako eraso matxistak eta emanak zirela, ez guk hori guregana iritsiak zirelako informazio horiek, udaltzainen aldetik, edo berdintasun teknikariaren aldetik, edo eta aholkulari psikologikoaren aldetik, bezik eta enteratzen ginela prentsatik. Akaso, beste erakunde polizial batek bideratzen zuelako guztia, ezta? Eta udala edo instituzio gertuena informatu beharrean, aurkitzen ginen informazio hori plazaratzen zela, eta gainera medaila bat jarri nahian bezala, egindako atxiloketarrengatik eta egindako, baina guk Bareiningo herritarra zen emakume horren berririk ez genuen, eta ez genekien nola hartatu ere, informaziorik ez genuelako. Eta hortaz horre ere bai, aldarrikapen hausnarketa batean sartu ginen, eta komunikatzeko, beste nola baiterako, komunikazio bide batzuk sortu barri dituela herritargoarekin. Tresna honen indarguneak dira lankidetza eta ezagutza beste sistemen prozedura, nola egiten duten lan, eta honek laguntzen dau emakumeak ibili behar izatea lehiatila bere arazua azaltzen. Eta 2017ko udalbatzan, apirileko udalbatzan, eraman genuen eta hau betez onartu zen dokumentu hori. Oso dokumentu sakona, esaten nuen ere hasieran, badelako azken batean, aipatzen du, instituzioa bera horrelako egoera bat gertatzen denean, izan daiteke eraso psikologikoa, izan daiteke eraso ekonomikoa, izan daiteke eraso berbala, izan daiteke kolpe fisikoa izan daiteke, eta baita erailketa bat ere gerta daiteke, ezta? Eta hortaz, tipologia hori guztia protokolo horretan zehazten genuen. Gainera esandakoa, beharra genuen definitzeko zer zen feminismoa, beharra genuen definitzeko zer zen eraso bat, eraso tipologia desberdinak, beharra izan genuen detektatzeko ze agenteak ziren inplikatuak geundenak, eta agente horiek ze erantzun maila eman behar zuten. Eta ondorenean ere bai, herriarekin, gainontzeko eragile sozial, kultural guztiekin, herriko eragileekin partekatu nahi genuela, eta eraso bat gertatzen zenean zentzu horretan, bereiek ere bai gure interlokutoriak izan behar zutela, ezta? Etorkizuneko erronkak diez detekzioa, arreta, babesa, eta benetako erreparazio kalitatezkoa eskaintzia. Eta guzti hau mugimendu feministaren laguntzarekin lankidetzan eta zubiak eraikiz. Protokoloaren sorreran, beraien parte hartzea izan zen ere bai proposamenak egitea, nola hobetu dokumentua beraien ikuspegia ematen, ezta? Eta batez ere esperientziatik abiatuta. Beraiek izan ziren zera hartan, aldarrikapen hartan eta denuntzia hartan izan ziren ardatzak, giltzarriak beraiek izan ziren, eta hortaz handik ikasetakoa oso ongi balio izan zitzaigun ze dimentsio hartu behar zuen jakiteko.